Hilabetero larun bat goiz batean egiten da. Goizeko 10:00-tik eguerdiko ordu batera. Lehenengo ordu erdian, Imanolek eta Larraitzekan prestatzen dizkigute liburuak ditugu. Pixka lehenengo begirada hortan, liburu pare bat aukeratu eta horiek motxila sartzen ditugu. Eta ondoren hasten gara, banan-banan, aurreko hilabetean etxera eraman genituen liburu horien iruzkinak aztertzen. Aurrena, liburuak hartzen ditudanean lehen irakurketa bat egiten dut. Eta liburu bakoitzaren fitxa osatzen hasten naiz, oinarrizko datuak jarriz. Izenburua, egilea, orrialde kopurua eta abar. Haur literaturareko nire begirada zorroztu egin dut, liburuak, obrak baloratzeko irizpideak eskuratu ditut, baina batez ere haur literaturaz gozatzen ikasi dut. Denon ekarpenak dira importanteak larunbatetan elkartzen garenean. Bakoitzaren esperientziak elkar banatzen da eta denon gandik ikasten dugu. Etor zaitez, ez zara damutuko. Galtzagorri elkartearen bermea duzu.